Korrika azken txanpan sartua da, eta aurtengo bukaera handia izango da Ipar Euskal Herriarentzat, Baionan. Azken egun antolatzen, buru belarri aritu dira kasik urtebetez, Katina eta Ibai. Ongi, plazerekin, gero ohartu gira ere sekulako lana izan entzela, eta beste urtetan ez bezala, hemen bukatzen baita, horrek ekartzen du hori lan gehigarria beste urtei konparatuz, baina bestela ongi eta plazerekin. Duela 10 urte bukatu zen azkenekoz Korrika Baionan. Gazteago ginen eta karriketan ginen hori profitatzen azken egun hortaz eta pesta giroan gehien bat, baina egia da antolakuntzan ez ginela. Orain berriz errepikatzea 10 urteren buruan hemengo argibatzea, baina antolakuntza mailan hori da interesgarria dena ere guretzat. Eta aukera izan dute azken egun hau amestu bezala irudikatzeko. Jadanik egin ditugu azken egun batzu beste hiriburuetan edo Baionan ere, eta olako egun bat irudikatzen genuen familiara, pesta giroa, eskual taldeekin eta giro lasaian, pesta giroan, baina hori giro lasaian. Ordan olako zerbait irudikatu dugu aurtengo ere, pixkat dena idekia dena, publiko zabalari eta errikoia ere gelditzen dena. Goasi ginen joan den apirilean, pixkat ideia horoko jaglantzen eta irailetik zinez hortara dedikatu gira osoki. Eta beraz, hori, astapenan proiektu bat marraztuz, Baionako gune desberdinak imaginatuz, eta hori gero erriko txarekin lan eginez, posible zen leku hortan. Horren arabera landu ditugu gune desberdinak eta programazioa, eta publikoari egin ginen eskaintza hori. Hala, egitarau zabala ondu dute. Herrikotxeko plazan bukatuko da 2500 kilometroko ibilbidea, Santi Espirituko zubia gurutzatuta, 12 terdiak aldera. Azken kilometroak Euskalgintzako eragile azpimarragarriek egingo dituzte. Eskola sare desberdinek, azterketak euskaraz kolektiboak, kontseiluak eta Euskal Konfederazioak eta ekak. Orduan jakingo dugu nork idatzi duen Euskal Herri osoa zeharkatu duen mezua. Horren ondotik lertuko da besta 13 musika talderekin, bereziki Ipar Euskal Herrikoak, bertakoei tokia egiteko helburuz. Anje Dualde, Xutik, Xiberrutz, Aira edo Kumano Motor. Hegoaldetik ere, Ibilbedi edo Nakar, eta girotzeko txaranga ugari ere bai. Laborantza ganberarekin batera zikiro herrikoia ere izango da, eta aurrentzako txoko goxo bat ere bai. Hilabete hauetan ez da beti erraza izan dena antolatzeko. Eragile desberdinek ez dute bortxaz gure temporalitatea ere, eta beraz azken finean guk erantzun batzuk behar ditugularik askifite, bestek beranduago maiten dizkigute, eta hori da azken finean zaila olako ekimen bat antolatzean, denek ez dugula temporalitatea eta ez dugula lehentasunak gure lanean. Eta hori da pixkat zaila eta hori du estresa arazten. Baina oro harrera ona egin dietela aitortzen dute. Orokorrean dena askiuntza pasada, taldeen aldetik ez dugu ez eskorik ukan, astapenetik galegin ditugunak onartuak izan ziren, karrikako animazioarentzat ere berdin, eta zikiroarentzat berdin, jendearen gana joan girelarik ere lantaldeak sortzeko, eta izan da ala ere dinamika askipolita, eta ordan astapenetik ongi abiatu da dinamika hori. Da gehien bat nola korrikak jendea saretzen duen eta nola jendeak korrika ongi hartzen duen. Izan taleak edo ornitzaileak eta jendeak korrika aipatzean denak begi honez ikusten dute eta laguntzeko presta gertzen dira. Eta hori da beraz esperientzia hortan azken finean dikatxiko dudana eta horren inguruan lortzen den sarea. Eta bereziki korrika Baionan bukatzeak duen garrantziaz konturatzen dira. Gainera Baionan izaitea korrikaren azken eguna horrek unkitzen du iparralde guzia azkenean, ez da Baiona bakarrik hemen korrika hemen bukatzen delarik orain arte bakarrik Baionan eginda. Beraz unkitzen gaitu lurralde guzian, erran nahi dut iparralde mailan denak unkitzen gaituzte eta azkenean eskuarari maiten zaio behar duen lekua ere. Informazio praktikoi dagokienez, 4 gune nagusi izango dira, San Andres plazan, Patxa plazan, Xaokaian eta Merkatuan, eta autoauzteko arazoak aurre ikus daitezke erdigunean. Horregatik, txik-txak sarearekin koordinaturik, zerbitzuak indartuko dituzte, eta hirira datozenentzat, Ametzondo merkatalgunean aparkatzeko gomendioa egin dute. Goizeko 10:00 ordu laurdenero autobus zerbitzu berezia jarriko baitute. Laguntzaileak beti ongi etorriak dira eta edan nahi dutenentzat baso berriak hartzeko ere gogorarazten dute.
Momentu horbildu ala, nola sentitzen diren, galdetu diegu Katxina eta Ibairi. Gehien maitatzko duguna izanen da martxoaren 25, uste dut? Ez. Pasaitugu kasik 10 hilabete egun horren antolatzen eta egun bakarra da beraz ezin dugu txegin eta horrek ere presioa ezartzen du, presioa gehitzen eta hori, baina ikusiko dugu eta espero ongi aterako dela. Aro edeja izatea eta jendea hurbiltzea eta giro gozoa sortzea Baionako kajiketan. Hori da, eta Euskara lau haizetara entzutea bai honan eta iparralde guzian. Ba, hala izan bedi.